Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria, Beith Didrikson. Didrikson ona zen golfean, saskibaloian, softbolean, txirrindularitzan, billarrean, igeriketan, boxeoan. Oso ona zen lehiatzen zen kirol guztietan, bereziki atletismoan eta golfean. Hogeigarren mendeko kirolari onenetakoa izan zen. 1932an hartu zuen lehendabizikoz parte Olimpiar Jokoetan. Bost kiroletan lortu zuen sailkatzea. Baina arauek emakumei debekatu egiten zieten hiru kiroletan baina gehiagotan parte hartzea. Gizonei ez. Didriksonek urrezko bi domina eta zilarrezko bat irabazi zituen. Urrea 80 metro hesietan, xabalina jaurtiketan eta zilarra altuera jauzian. Golfean 41 txapelketa inguru irabazi zituen, 14 jarraian. Emakumeen golflari profesionalen elkartearen sorrera ere bultzatu zuen.